eguraldi zoroa. Nik atxan edut izan etxe eder honetan bizena. Nik atxan eder aita naiz. Nik eguzki nauzue, argi eta garbi. Ni ikrake naiz gauen ikusten aldi nauzue. Nire zeprezen daitzen dikate eta euria ekartzen dut. Ni edurne naiz gaur dena elurrez estaltzeko asmoa. Zer moduz egin duzulo aitzani? Ondo, gaur eguna argi eguzkitsua daukagu. Joateko. Mendira joateko primerakoa. Neska hau beti aurrez mendira joateko. Bueno, nik gustora joan nintzakete mendira, baina gaur ere lanera joatea duzu. Tamalez, bai. Ikus dezagun bitartean, zeruan zer gertatzen ari den. Egunon, hemengo ian betion. Egunon, orlurrean arkongon. Hau nekea, erdilo nago, be gustora joango nintzatekela deskantzatzera. Badakitzer egin, Ilargi! Zer berri eguzki, unek itxula duzu. Bai, atxe sekulako paranda genuen eta... Horren ikaturik zaude, ez da? Bai, ara da, aizu. Nik lekun euskerretan dudan bitartean, gaindek zetuz hemen pixka bat nire urdez. Zu duzuko petako gora, zeuste duzu ni fresko nagoenik ala. Gauzoa pasako hemen goian. Etzazu horrela hartu, berehala nator. Beno, alferon txori, zoaz, baina eseko horrela. Eskerrik asko lagun. Txantxetan ala? Baitzera. Begira lehioti. Arrano pola, nola daiteke lanera joan gabe eta gaua? Hobeto, horrela gaur ez duzu lanera joan. Ondote gaude bururik. Eta bitartean, zer gertatzen ari da zeruan? Azkenean badatorra buski. Zer buruz? Lehen baino hobeto noski. Baten gota horrela paranda baten ondoren badeta, ez da? Bai. Hala da, dena den ez dinekoa deskantzatu lehen buski. Zuretzatu da. Eta etxekoak zer ari ote dira une honetan? Oheratu, ala iratzarri egin dira. Afaldu dute, ala gozaldu. Bako, afaldu dugu aitzanek, guazen ohera. Etxean egitxiko dut ondoro egiteko. Bai, beste eguzki espia sartuko dira. Eguzkia. Erio, konturatu gabe pasazigu guau. Txoratuta alnago? Eta horan txara noan. Nagorde dezutu ari. Oso gauza arraroak ari dira gertatzen. Ikusi alduzu inoiz horrelakorik? Segi ba erne. Eta segura begira. Une honetan, mendebaldeko haizea euria dakar. Ara, odei bat nator. Zipristin da. Zipristin, aspaldiko! Zama, astuna daraman, urez betetanago. Banator, zerutik, euria ekartzera, guzti
didazu zure gainean deskantzatuko dugu. Besterik ez bada euri tantak botako ditut. Azkeneko 3 aste hauetan ez ditut inguru hauek guzti. Ez dut uste jendeari gustatuko zaionik. Zergatik diozu hori euria, oso garezko denan, larentzat, garbitzeko. Baina, ondartzera joateko asmoz dira, begira Itzane! Beno, utzi beriketak, botako ditut eta kitxo. Euria goitik bera. Uste dut Aintzaneren asmoan, uretan desegingo direla. Eta aita goibel dago eguraldiaren antzera. Ez zai horredakorrik inoiz gertat zorionez eguraldi ona egiten du berriro. Aita, non emaidazu atezkia. Atezkia ondartzera joateko? Ez dago egorik joateko girorik. Begira legiotik. Euri jasa orain? Horretxera joan ezinen gara. Juan Nikola. Txoratuta. Hau egunaldi zoroa. Une honetan iparraldeko haizea hotzak jotzen zuen. Hotza benetan, elur bizutsa. Antxe guzki edurna deia datoz. Bai, zoaz? Bai, edurna eta biok osaleman otak ditugu. Zergatik? Nera urtantak osta egiten dizkide dago. Agur. Kaixo guzki, ondo alzaude. Badakizu orantxoetan aldegin duela Zipristinek, hemendik, hobe berazekin nire lur guztia gutzen dut. Non deskantzatuko dut nik orain? Lehen Zipristinen gainean, primeran egoen, ezeri zaitezken ere gainean nahi baduzu. Eskerrik asko edurne. Behiko etxe horretan badaki zeintzuk bizi diren. Bai? Bai, Aintzane eta berareta. Aintzaneri asko gustatzen zaio elurratan ibiltzea. Ez da harritzekoa, hain gutxitan etortzen zara? Beno, elurra botatzeari ekingo dio. Latxea eta ingurua txuri-txuri utzi arte. Lurren datorren, elurra amara-amara, txuri-txuri horren bareta algara. Ostu eduntzen eguraldia. Zer gertatuko zitzaion aita gisa joari? Pentsatzea bakarrik hotzikara eragiten dit.